ari gara ospatzen 50. udako ikastaroak, euren 50. udako ikastaroak. Galdera zail bat, zein da orduan ospatzen ari garen urtea? Zein da ospatzen ari garen urtea? 2022-en 50, 1972an zer gertatu zen eurentzat importantea, garrantzizkoa? 1972an gertatu zen zerbait oso importantea, eta da, hain zuzen, Baionako Euskal Astean, 72ko Euskal Astean erabaki zela, beharrezkoa zela, 1972ko Baionako Euskal Astea izan zen irailean, eta hainbat eguneko jardunaldiak izan ziren, eta azken egunean irailaren 7an erabaki zen, importantea zela Euskal Unibertsitaterako urratsak egiten hastea. Eta orduan hitz egin zen ia Universitat d'Estiu Kataluniakoa edo Occitaniakoa eredu izan zitezkeen, eta horren ondorioz urren urtean 1973an Donibane Loitzunen egin ziren lehenengo udako Euskal Unibertsitatearen lehenengo udako ikastaroak. Hortaz, ospatzen ari garena da 1973koa, ez 1972koa, ez da 50. urte hurrena ospatzen dugu 50. udako ikastaroak. Ibilbidea seguruenik gehienok edo zuetariko askok nik baino protagonismo handiagoarekin bizi izan duzue. Uste dut gutariko hemen gauden askoren ibilbidean lehenengo urratsak izango zirela, batzuen lehenengo bigarren hitzaldia, batzuen lehenengo bigarren artikulua, askoren lehenengo bigarren euskarazko ikastaro batean parte hartzea izango zala ueun, ezta? Bakoitza bere alorretik. Eta hori ospatzen ari gara aurten. Ospatzen ari gara, ikusi duzuen moduan, oso egitarau gutxienez mardularekin, hainbateratako ospakizunak, hainbateratako nik oso gertakizunak ere bai, pentsatu nahi dut, etorkizunerako mugarri izan daitezken gauza batzuei buruz ere ari garela egunotan aurten hitz egiten ueun, eta hor kokatu dugu baita unibertsitate jakintzaren komunikazioa deitu dugun hau. Hitzak neurtuta daude, igual txarto neurtuta, baina neurtuta daude. Neurtuta dago komunikazioa izatea, eta ez argitalpenak adibidez. Neurtuta dago unibertsitate jakintza izatea, eta ez bakarrik zientzia, edo ez bakarrik jakintza, edo ez bakarrik unibertsitatea. Neurtuta dago, agia txartu neurtuta, baina bi puntuen ondoren ipini dugu liburuak, aldizkariak, ikusentzunezkoak, sare sozialak, eta hor ere, oraindik ipini ditugu etendura puntuak. Hori baino gehiago ere izan daitekelako, eta gaurko jardunaldian pentsatzen dut, nik behintzat esango dudana da, puntu horietan zer egon daiteken ere, ez dakigula oso ondo. Zer den gaur ziurrenik badakigu, gauza batzuk agian eskara konstiente, eta zer izango den gero baitzein beharko duk, ez buruenik denon artean. Hor kokatzen da jardunaldi hau, hasieratik esan genuen nahi dugula izatea, uste dut izen luze bat ipini genuela, solasaldi, ikastaro, jardunaldi, gogoeta mahai ingurua, eta horrekin ere esan nahi genuena zen mailan lekua emango diegula oso neurtuta
15-20 minuturekin hainbat eragileri, baina interes berezia genuela baita publikoan ere parte hartzaileak, eta are uste dut zenbait zuen artean egonezin ere sortu duela, hemen zer da parte hartzaile izatea, niri norbait zerbait galdetuko dit, ni prestatuta eraman behar dut, eta agian ez dugu komunikazioa ondo egin, baina buruan genuena zan, hain zuzen, ordu laurdeneko tartetxo horiek nahiko genukela benetan erabiltzea, eta orduan mailan gaudenok bezain eragile zaretela mailan ez zaudetenak, eta zuen iritzia hemen gaudenona, zuen gogoeta, zuen etorkizunerako kezkak, hemen eserita gaudenonak bezain interesgarriak iruditzen zaizkigula hau antolatzen ibili garen hori. Eta jakina, nahi duenak isilik egoteko aukera dauka, ez dauka ezinbestean parte hartu beharrik, eta hori da kezka, ez dakigu ia izango dan zuek isildu ezinik ibiltzea, edo moderatzailearen lana, edo zuei zuen gogoetak gogoeta egina duzuela, badakigu kezkak badituzuela, badakigu ideiak badituzuela, ez dakigu hori atera beharrean gehu tiraka ibili beharra izango dugun. Hori izango da, orduan Iñaki Alegria eta Miren Ibarluzearen lana, eta ez daukat asko gehiago esateko. Orduan, denbora irabazten badugu ere, uste dut hobeto izango dela denbora irabaztea gero atzetik ibiltzea baino, ez dut ingo neuretzat hartu 10 minutuak, saiatuko daiz orain hasita 15 minutu, 20 minutu egiten nirearekin.